Kaixo lagunok, gaur Barbantxoren antzerkia ikusiko dizute. Nik Lara naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Espero dugu gustatzea. Kaixo, ni Lukas naiz eta antzerki honetan umeak eta aita izango naiz. Kaixo, ni Jon naiz eta antzerki honetan neskamea izango naiz. Espero dugu gustatzea. Kaixo, ni Gorka naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Espero gustatzea. Kaixo, Irene naiz eta antzerki honetan Barbantxoa izango naiz. Espero dut gustatzea. Kaixo, ni Lara naiz eta antzerki honetan ama izango naiz. Espero dut gustatzea. Kaixo, ni Jon naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Espero dut gustatzea. Bazemen familia bat bizi zen eta seme bat eduki zuten. Oso txikia zen eta horregatik Barbantxo deitzen zioten. Lanera noa. Ni aitatxo hori eramango diot janaria. Eskerrik asko. Ez horregatik. Egun batean ama gaixorik zegoen eta ezin zion eraman janaria aitatxori. Barbantxo, ja aitatxori eraman behar diot janaria, baina ezin betzeren gaixorik nago. Nork eramango dio? Ni lasai. Nik eramango diot janaria. Bai, baina kontu zeuki. Eta janaria egitera joan zen. Bapatean lapikoan erori zen. Ai, lagundu! Eskerrak zekiela igeri egiten, zeren bestela hilko egingo zen. Ai, eskerrak zekiela igeri egiten, bestela ito egingo nintzen. Astoa hartu zuen eta aitatxori janaria eraman zion. Ara! Asto bat! Guazu jotzera! Guzti astoa bakea! Ai! Asto hau zerbitu dago! Eta aitaren gana iritsi zen. Zer, Barbantxo? Janaria ekarri duzu. Eskerrik asko. Eta jaten hasi zen. Eta Barbantxo izkutatzera joan zen. Eta bapatean Beia atera zen eta Beia irentzi zion. Barbantxo, zuzera? Bai, hemen nago, Beia iritsi dit. Bueno, zer nahi duzu? Eman Beiari jateko, gani kantatik aterako nahi. Bale. Orain zer nahi duzu? Emateko belarra. Bale. Eta belarra eman zion eta kakan atera zen. Nazkagarria nago, etxera jungo naiz amatxoren ama.
Eta amatxoren gana joan zen. Kaixo Armantxu, bai, zeu sana, kasu, non ibili zara? Historia oso luzea da, kontatuko duzu. Nintzen, aitatxori eramatea janaria eta hasi ziren astoari jotzen ume batzuk eta nik esan nion juteko eta jun ziren eta gero eman nion janaria aitatxori eta gero etxera juten eskutatu nintzen eta bera irentzi zidan. Bale, zu gundu txara, zure usaina ezin dudan. Eta